Niretzat udan oinarrizkoa da lagunekin igerilekuan bainatzea. Ez dago plano berik. Niretzat, udan oinarrizkoa da mendia. Ur fresko-freskoa dakarren iturria, zuhaitz arteko itzala. Uda perfektuaren oroitzapen guztietan berehala nabaritzen da benetan oinarrizkoa dena ura dela. Egarria ase eta temperatura erregulatzen digu. Eta gure elikagai guztiak hazteko ezinbestekoa da. Halere, oinarrizkoa den baliabide hori mugatua ere bada. Ura xautzeak edo kutsatzeak eskasia eta hornidura falta eragin ditzake. Ondorioz, gure udako esperientziak iraganeko oroitzapen bihurtu daitezke. Oinarrizkoa da gure egunerokoan ura modu arduratsuan erabiltzea, eta beraren purutasuna zaintzea. Etortzeko diren udetan ura oinarrizkoa izango delako zaindu dezagun. EITB, gizarte transformazioan ekinean.